batekin hasten dugu. Gero, batzuk elizkizunera batzen dire, eta besteak plazan belitzen dire txistularekin. Txistua Euskal Herriko musikaren bat da, eta ilozirut. Herriko jatetxe ezberdinetan bazkaltzen dugu. Betitik menu bera izaten dugu. Paella, oilaskoa eta izozkia. Gero, eguneroko gauzaren garrantzitsuena, oilarra harrapatzea. Begiek zapi gorri betekin tapatuko dugu. Eta zurezko ezpata bat eskuetan irugitzen dugu. Ukitutako lehenbizikoak jokoa irabazi eta etxera ematen du oilarra. ¿Seguro? ¿También? Está listo. ¿Es su gusto? Serrana Mari tengo carapiro fuerte.
Eixe!